Liburuaren protagonistak batzuk dira. Bat, Miren, aipatu dut beste bideoren batean, Miren da 15 urte inguruko neska bat triste dagoena eta berak ezin du identifikatu zergatik. Horrek amorro handiago ematen dio, ez du etxetik atera nahi, ez du lagunekin hitz egin nahi, beste alde batetik daude haren lagunak, Odei eta Ismene. Odei mutila, Ismene neska, biak oso bixiak, segituan hasieratik sartzen dira abentura moduko batean gero gidatuko duena ari osoa, magia eta bilatzen dutena mundua ulertzeko eta batez ere beraien burua ulertzeko eta konturatzen direnean beraien laguna, Miren, oso gaizki problema handi baduela, ze ez du etxetik atera nahi, beraiek saiatzen dira. Odei da zientzialari eroaren Einstein gaztetxo moduko bat, eta Ismene da oso neskaltua, bizkorra eta bizia, biek erabakitzen dute zerbait egin behar dutela, Mireni laguntzeko. Horregatik liburuaren hasieran Odeiren aitak egiten du lan Lobiano jauregian, Ermuan liburutegiaren ondoan dagoen jauregi zoragarri bat, askotan egoten dian erakusketak eta han ere aritu izan naiz gustora lanean, bertako gazte batzuekin. Han ere imaginatu nuen horrelako erakustaldi bat, ispilu erakustaldi bat, ze ispiluek asko adierazten dute, asko simbolizatzen dute, etengabe agertzen dira literaturan, Aliziaren istorioan, edo liburu modernoetan Harry Potterren etengabe agertzen zaizkigu ispiluak. Orduan, Odeiren aitak kontatu dio ba omen dagoela, erreala da hau historikoa, gero begiratu nahi badezue Googleen, egontzan magu bat lortu zuena ispilu bat, Espainiako Hernán Cortesek lortu zuena Ameriketan, eta ispilu horretan etorkizuna ikusten omen zuen, eta hainbat gauza. Orduan hori dago Ermuan, eta Odei eta Ismene sartzen dira pixkat beldurrez. Ze aurkituko edo, baina ikusi nahi dute. Hasieran ez dute lortzen, ze norbaitek ia ikusten ditu, korrika ateratzen dira, eta hor erabakitzen dute zerbait egin behar dute, ispilua ikusi nahi dute, baina Mireni ere lagundu behar diotetea, nola lotu ditzakete biari horiek. Beste alde batetik dago Izaskun, eskolako zuzendari izendatuko duten irakaslea. Izaskunek dauka obsesioa eraldatu nahi du, hezkuntza hobetu nahi du, eta badaki horretarako arriskatu egin behar duela. Ze ez dago bide bat, ez dago metodologia hobe bat, baina bai esperimentatzeko beharra. Orduan, proposatzen die beste irakaslei eskolan saiatzeko mugak hausten. Bai eskolatik ateratzen, patioan egiten gauzak, kalean, bestelako proiektu batzuk bideratzen, bestelako ideia batzuk garatzen. Hor ere, Odeirekin eta Ismenerekin batea, arituko da Mireni abentura moduko bat asmatzen, Miren animatzeko gertatzen zaiena da, espero ez duten beste zerbait gertatuko da eta guztiek amaituko dute bestelako abentura baten barruan. Beste alde batetik dago txoria. Mirenek hasieran topatzen duen egorik gabeko txoria. Simbolizatzen du, bai izadia, bai inozentzia neurri batien, baina bai zena ere instintua. Dago katu bat, etengabe agertzen dana ia hasieratik eta orrialdeetan ikusten dana, ze saiatu geha liburuan jartzen hainbat silueta, hainbat irudi, hainbat argazki laguntzeko eta berazteko testua. Hori ere ispiluen moduan askotan agertzen da Aliziaren testuetan. Txezirreko katu irribarre zoroa edo hor dagoena, pixka bat dago laguntzen abentura osoan eta amaieran ere hor agertzen da. Beste protagonista bat edo izan daiteke Sua edo Txinparta. Ze izenburuan agertzen den esaldi askotan errepikatu detena, hezkuntza ez da ontzi bat betetzea, sua piztea baizik. Hortik dator liburuaren izenburua, eta zu Txinpartak etengabe agertzen dira, erabatea obestera liburu osoan zehar. Gehi, ispiluak, ispilu historikoak, ispilu literarioak, ispilu artistikoak, agerian, baina aldi berian niskutuan dagoek gure beste zati bat. Esango nuke horiek direla funtsezkoenak eta gidatzen dutenak abentura modu polit batien.